utzitxe. Zu kafienik ez nie, nik inpernuzu zerue, zuk txitxarunik atune, hauten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, hauten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, hauten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Aio da edurra Euskal Herria! Zorionak eskiatzailei baztu eta kontentuetako eta motivua, Arte bintzat ez da beuki aukerek edurra ikusteko eta hona aprobetxan bikora be. Mira, kia batzuk gaiko, ja, kotxe gainean eskia jartzen eta parafrenalia guztiak jakako bidian juten. Aurten bai, Euskalduno konkistauko ula jaka! Garko programa bukauta ez da plantxarra area juti azte euro pasatzea. Bai. Da gero astelenin menizko hau txitxetorri etxea bueltan. Bueno, eskiak eta elurrak eta den alde bate utzi eta saioak inasi behar deu eta gu ostu hortik gaina. Beraz, eman eurra sumatiak! Pelikula bat alkilatu nahi dugu, baina hemen ez da, pelikula patalat. Zergatik erortzen zara beti harri berean? Freskaliburra. Ezin jo burutik endu freskaliburra. Oina, Fermin! Aurten esardo ekologiko inberralezue. Bai, sarra biltzea azuzaiok eta belek dana jantzizkiuek. Eta orain patrigan daukat alderia. Prepauta lau, Xeremon! Gaurko apustu irabazten, kostako zaik? Ez dakite aire sartutakoen hori erabat fidagarria izango den. Gaia zelan ematen diazun noain, Porque en este hay más incompetencia que en una carrera de caracoles, ¿no? Zadaukatzen izintan antzala. Bai! Aileatu da, ostirala. Afaia, soziradian. Kost! Alzoda pendienta. Pelikula bat alkilatu nahi dugu, baina hemen ez da, pelikula patalat. Pelikula poto... Aha, VHS. Beida, hor iskin hortan dazkazue. Hor, hala. Jesus, hemen anoresika baten frigoríficoa baina surtido gutxillo zaon. La Confidencial. Hala? Gazta bezala. Philadelphia. Silencio corderos. Mutua izangoan. ¡Ay, qué bello es vivir! Earraen, aspaldi ikusi ninan zinean. Pasatzen bat pelikulan bizitzia albalio izataka. James Estebani, hain gerua saltze zaiola eta harekin pasatako historik. Ai, film earra! Eroten alaiz. Nik salbatu zaitut. Zure aingeru guardakoa naiz. Ta nola dakigu zu aingerua zehala, kompresako nalas bat ematezuta. Hankatak jabeitu duen. Aingeruak ez dine sesak. Mons! Baina, zuk ez duzu bueltatu behar zerua inoiz. Bizitza salbatu dizut eta orain bizi guztian zure ondoan egongo naiz. Itxaso botatzen badau. Baina bai, Carmen, aingerua den, egan ateakoen zeuretatik. Eta despistatzen badau. Baira zuek gainera, gaizeko nizto. Os! Horriben! Ai, ama! Bai, Carmen! Idea bat zaganat! Torri! Funtzionatuko aldo! Isilik nahi baziterren!
nahi zure ingiru guardakua. Gabriel? Ia laiz. Miertxo! Eta zer duzea? Ondo, oazemak surtidoreko kantinera zehose hartzera. Oazemak, Bai, Carmen, guazeman etxeak kebello ez bibirrik ustea. Flim eharraen. Otzagin apa, nahi zientzia fikzioan etzetan bata ostatzen. Lortuko aldute gure atxuek bideoa martxan jartzea? Lortuko ez dugu Zotzolo! Netzako kartik ba alda? Oaina izango ja, faktura bata bestien atzetik atxa. Desde luego, Fermi, zu beti pesimista. Ez, ni pesimista ez, ni realista naiz. Ta, ez alda gauza bea? Alaxe, dijua reala, dijuan bezala. Hala? Bengo intantzako karta, iatu zaigu deskuidun. Izango, bea bezalako maipurtzil batek bialet ja. Bizoz da guzti. Ara, tarremitian, zure bilotzeko Albertito hartzeu. Ez ba manten batero topako. Horrek amantia. Hauzera kuriosidadi, iraiko? Nekane, ez zaitez kuskusira izan mesedez, Nena kuskusera, ni kuriosina. Kartazu kartoi zeitu. Zergatik erortzen zara beti harri berean. Freskaliburra. Ezin jo burutik kendu freskaliburra. Baina arrazoari emateko beharko du. Murgil gaitezen zure haurtzaroan. Ama etortzen zen, bokadilloekin. Nozilla bokadilloekin. Ama, nozilla okadilloa. Ikin nuingo zarat. Nozilla! Ai, ome, Petrala. Tori, tabakia eman, Eman nozilla. Arroputza. Ondo joaz. Baina ez gara iritsi sustraira. Murgil gaitezen orain zure gaztaroan. Zapato horratxaldetan, gaztetxean ekartzen gina. Komuna atasko utaziok. Fontare ditu barko jau. Fontane ditu, hori niko ponduko guan mote. Sí. Ikusi, Ni konpanduko joan. Arroputza! Ezin neban. Ez begiratu niri. Hor dago koska. Zure gaztaroko traumak ezin dituzu gainditu oraindik. Ta zein liki Ez osatzeko. begiratu niri! Hipnosia. Baina begiratu arretaz medalla honi. Begiratu. Konzentratu. Begiek pisu handi hartzen dute. Gero eta handiakoa. Lokartzen ari zara. Bai? Lokartzen ari zara. Lo zaude? Seguro? Tira. Ahaztu zure gaztaroa. Entzun duzu? Ahaztu zure gaztaroa. Esnatu? Zer da freskaliburra? Zer? Freska zer? Takin, ines akordatzen? Zoriona jauna, osatu zara. Bueno, mila esker. Zeuei. Ai, barkatu, jauna, atreki, aztu zaizu. Bai, lasai, neuketakot. Ai. Neuketerakot. Arroputza. Uine kuskuluk! Bau, Fermin, kapitaleko baserritarra. Zemoltak gazue, batza. Ondo, lehenko azten patata lanatu genuen ilgora aprobetxatuz da. Patata estek landatzen gara jontan. Bai, el huerto ekologiko liburun argi jartzen zuen ilgora lanatu behar dela patata. Baina ez naiz horretik etorri.
Beste arazo badakat, Jose. Bai, el huerto ekologiko irakurri berrian, el huerto logiko irakurri berrua da. Ez. Auzokanteko Isidrokin apustu egin dit eta... Zer, preocupatu da, no? Ari zela ondotutxu ba, tombatiek. Ez. Ari apustu egin dugu, biharko. Baina, enekean animalia gitxuanik. Arratu zagurren bata. Amairu txakur. Eta ari politiaskua. Betxu, txilindron. Txilindron? Are, ja? Bai, askua. Saltzai gustatzen. Baina arazo badaka. Atzekalden Isidronan pareko potru edazka. Baina gaurrekalden harrik batez. Nola izangoik bat txilindronek adar parea. Artik jadek, ez zaharik ja. Atzekaldekua errapia detxok. Baina lasai. Arkituko jau errametion bat eta. Ateak eusko jau agarrak. Apostu bezpean ematiok hemendik, bildurripe. Ta txilindronek, Isidronari ja baino adarra hondik izango txu zeuro. Hoi bai, sartu friorifikoan, Friorifikon? Guk ez dakau, etxen friorifikoik. Hoi ozoro kapantzako oso txarra da, txarri esango nuke. Kefirra fresko mantentzeko lurrian indako zulok balio aldu. Katza honea! Kosto no atazea. Ne honek emangoit, apuste unien. Hei, lasai. Eskerrik asko, Jose. Zu etxeako. Hei. Oina, Fermin! Aurten esardo ekologiko imeralezue. Bai, sarra, biltzea, azuzaiok eta belek dana jantziskiuek. Lasai, sagardo gile profesionalak bezala, Normandietik, garri. Bueno, adio. Adio. Oite, tira, Zertan edilieiz? Pintxasua konpontzen, baina azkeneko alditea, urrengoan kotxe berri jerosikoet. Lanean niek, nire kotxe pagatzeko bat emoten lan imialko egeta. Harrita. Oño. Hemen ez da inot, tío. Uste nuen zinatera batuko, eta gaina regalita guzti, tío. Para, tío. A ver, Oli, baina nola ez ginen guatuko 18 urte bete zitu lehenguak? Ez dugu superbe hemen karne faltxukin ibili beharko litronak eosteko, tío. Eta kotxeko karnetatera ezakezu. Ikusiko zu zenba ligatuko zu kotxeko karnetakin. Nik nobilo guzti kotxedunak bilatzeitut. Eta bideoko lo dejo da pelikula pornoak hartu ditzazko! Chaval, ez hasi, Jo, tia, edu, tia, broma salon. Oli, noiz hasi bat zopariak irekiten! Horte gaina kriston erregalu, oia, eske, jo, atxai diru eskatu jau eta politiako zitu. Oie, mozilua, uste negarez hasiko naizela, Venga, inike opariak, Oli, venga. Jonkatxa! Masala! Laundu saku bat mai gaine jartzak. Ez dakat denboik. Isidro japuste irabazi behot honegin. Rebantxa. Berriz ez zerbeza, Fuston! Azkenekon galdo intzen dune, masala! Ta geho 300 ordu erditik ordu erdiak pisainen. Aste beteko ahi egin. Baina oainguan Isidro japuste irabaziko jau. Ferminen artillekin. Hemen digiman ezkeo zeuru, Zehose beharko gardi gaixuak Isidronari jai kontraiteko. Basarri ja ez jokatu behintzat. Aio. Sati, lagundu iguk saku bat mai gaine jasotzen. Dunbagua jozan atxiok eta ire arreba honek aragilik jatestunetik bat indarrik etzakak. Jo, Xanti, suabe, Jo? Hau da sasotea? Zer dau? Xanti, zertan ibeliaiz? Arra gataz, aske! Zer? Saria zulatu gete! Anaitxo, zertan ibiliko teizan
esaten aizate! Lasai, txikito! Oin arteko hori apostuta ere arki funtzionatuik. Lasaio nahi, Jose. Txilindronek egarki paso Isidronagin burruketan da horri esker laizte hartzei izateko kapaz izango nahi. Ze ongi da zan? Xanti! Oin enten ditetut, txilindronen balantzak. Zer pasatzea da, Moxolo! Ba, xantik txilindronek ean beharrekoa ean dula. Ta txilindronek zerbeza. Ta ondori joz, Isidronak arki joiola, baina ez kopetian. Ta zea, San Josetako arkumia izango deula. Alkain, goxatu altzea, Goxatu, ez dakit, baina garaia gaurko saioan berotzen hasteko? Venga ba! Berotzen hasi, baina zea zibardi korrikao. Ez, guk ez, korrika hemen beste batek botatzen dugu bota beharrekoak. Zezaten abira, Alkain. Zerta zaiko nago, ba, mainukorta botatakuaz. Ikusi, lehengo hastien botatakua. Latio! Grabenago, doktore, gombito gogoa. Abari baten egon handet burua. Bertso afariak txarra dira osasunerako. Ke pillo bat, alkohol gehiegi. Menuan prezioa. Ai, bizi modu sanoa eraman behar da, gizona. Fuera tabakoa, fuera droga, fuera alkohola. Bueno, etorri naiz ni. Ambulatoio batea, ambulana! Zure arazoa purua da. Baina nola gertatu da, nola irentzi duzu? Deskuido batean, argi izango dizut. Ondoren eskainzko la plat, starri zultibera. Zer, erreza, Ba, aste honetan izan nepe asma bineo deta. Aste honetan erantzunak barra izan diteu. Entzuna aldituzue? Entzun botatakuk, igual zeuen azalduko data. Ondoko neskan eskotia ibeidean eola plat, ez tarreko zulotik bera. Ona! Neskan eskotien ibeidean eola plat, ez tarreko zulotik bera. Baino moda. Ondoko neskan eskotia ibeidean eola plat, ez tarreko zulotik bera. Ondo, etu zen aste honetan, eta gaina aste honetan sari doblia deu, Bai, aurreko astin bizka flojo ibili zinen da inok ez ban asma. Así que gaur, dobli. Eta hoen jakintzaun, zeintzuk eman guen, alde batetik egaldi turistikoa bi personentzako, eta bestetik egun erdiko irteera belaontzin. Iraola? Venga, iraola! Venga, mutikoa, mugidu, venga. Manebra! Venga, mutikoa. Eta irabazlia da... Ane Arzuaga, Donosti. Disfruta gure aurreneko sari doblia. Hore, eta hoin gure artistian azkeneko celebreken isi entzun digun. Mainu! Latio! Trago eta tortilla hartu ditut pila, eta orain patrigan daukat kalderia. Kale kantoioletan da orrumanua, abesti bat polita eskatzera noa. Aizu, euskal kantu jator eta polioak jotzia egunga. Omul, buzek, txika kraio behanu. Kraio behanu? Hori ezautzen, ni euskal kantua nahiat. Esku zapin ma. In pelek, borbupi engleze.
inglesez ez, euskaraz, euskaldun peto-petoa naiza. Pasaia gorritik asko usain zan. Imi pulu, ez imlik ibinitz, aplotonu sinidinita. Ari ezan zut, pasaia gorritik otez pastuzun zentua. Ah! Hore, eta eduziak, azue? Etxue piperri pentendidu. Ba, rumanuk ulertu dotza, ba. Bueno, rumanuak bezala ulertu bazue, oso ondo hartu telefonua eta deitu. Eta laskuraino bezala, ez bazue piperri ulertu, ba, atxu berri zehotxe. Ari ezan zut, pasaia gorritik otez pastuzun zentua. Bueno, enteitu alde zuen, bai? Hartu telefonua bildurripe, 944-107-5-8 deitu. Bestela, beti bezala, bidali e-mail bat, guazenbank@bilduaitb.com-ea. Aste hontako saria, Elordi! Azeitu la pote, arba! Baina, Oaine baldeu! Oin bebadeu, a ver, sedakarren sobre honek barruan. Oin, hemen, garibolo jatetxe vegetarianoan bi lagunentzako afaria. Bakizue, premin gane baldi mazue, hartu telefona eta latiko! Zuen proposamenen zai gaude? Australiako kiwia da munduan arrautzarik handiena erruten duen hegaztia. Ja, zertan animalia. Odituk arrautzak. Iriantza etxorten, ike olako rautza puzkazkak. Zesate, Rufino, oaina jai, sapea perri. Ba, ne, koñatun basarriko oluak, kalantek dizki arrautzak, olako gorriguekin. Imagina gorriko jandako izango Ramon, imagina gorriko jandituk egaztetan, Jose Ramon. Oaina izango ibanek, apetitu bat, zerri honek. Jose Ramon jarri eskio, jakon zizkin, oita masei arrauz, be gorriko eta guzti. Baita zeare, oain gaina zaitzenen hau, eska horan lan eiteko sasoiaren biarrazior. Eskabodoran eixeite duteko sasoian? Esan ez dakakela potroi eta kitxo. Itzein bai, baina oita mase arrauz puta jateko hainbeste kontu. Hau dio, jaimesi bat zein dozen arrauz dute baita zein doi barrara goitxertan. Prepautala, Jose Ramon. Gaurko apuestu irabazten, kostako zaik? Zegako, ze hundi baino. Prepautan etxok. Ahí, Rufino. Ni berbatua, etxeo. Vale! Vamos ya, vamos Ramon, emaño latigo, ya. Vamos Ramon, emaño Jose Ramon, vamos Ramon, emaño gorra Jose Ramon. Vamos Ramon, voy a aperitivo aquí chacota. Venga Jose Ramon, venga, Jose Ramon. Emaño bilurrupe Jose Ramon, venga Jose Ramon, emaño bilurrupe, venga Jose Ramon, emaño bilurrupe. Lima lionik gana, muski gaina. Zo zen berreit. Ardo pixkat bultzaiteko. Batu izan, Ikapten, neurtiak hau! Arrautzatze izango txupa. Arrautune bi gorrigo zazkak! Neazkarri ja, oitrauko, Ni zernekin ba! Nizernekin! Bazuan ez bat gutxillo jarri, ha? Dana jago te benik garrea! Antekia es Jose Flafon, antekia. Zure argazki eder horri ematen dizkiodan musu goxoak sumatuko dituzulakoan, agur eta laizter arte. Betiko zure Albertito. Ai, politxe ez da. Politxa? Nei gombito larroia sartu zaita da. Ba, hain gustu txarra izateko, nik baino beti dazteu Albertito honek, Bai, zute romantizismo ezase behin bez lagunak izan. Ba, illa eskonduta urrutia ematen duen gure behoinita. Adios. Aizue, ez itzen zuen bana astutan etzako karta bat etorriko. Bai? Ez, guri zure karta bat, ke ba, ze ba, zatxi. Ez, eskutiz baten zaina eta etzaiten ez etorri ba, igual honia etorri otean bana astutan. Ez da ba, gurea zure karte galiatu. Segi Josu, etxea, zure Albertiton karta horren zaiotea. Tazuk nola dakizu Albertitok bidali itela? Ia, karta jonea, denutzina jarri behar dizuet eta. Bai, aguazil bat dortzen nahi nuke, hemen krimen bat gertatua. Jarraian etxe honekin zerikusia duen albistea. ETBek Goenkale arrakastatxoren eskubideak saldu dizkio munduko zenbait telebistari.
Hemendik gutxira, Lasa anaiak mokoka ikusi ahal izango dituzte herrialde askotan. Hona hemen, atzerrian grabatzen ari diren Goenkaleren zati batzuk. Freulen Naroen! Ja, Maria Luisen? Maripurzillen Naroen! Ich mag kauen rausen mit Kartoffeln, scheiten und scheiten. Partikel Friesen, adjo, Maria Luisen. Maripurzillen, konnte mir gehen, das du gaben. Danke, Maria Luisen. Oh, fucking Scurio, fucking Serio, fuck. Hey! Hey, Nalo, you show me how the fucking Oh, Maria Luisa, Jesus, my party gun is broken. I need a lot of pebbles. Oh, lots of bubbles, a fucking lot of bubbles, a fucking patching. Oh, the fuck did you tell me the fucking party gun cost all the bubbles? Yeah. Oh my God, fire! You fucking contradicting me. Oh, the money is in the fucking cushion. Oh, fucking shit, Maria Luisa. Hey, all the time fucking somebody, say something. ¡Qué bien me sienta el marisco! Con champán mucho mejor! Erkigatxik zaleok, gabon deizuela! Norote da nere alboan dagoen persona edo animali hau? Josean Tolosa dugu, gabon Josean! Bejon deiala, Xavier. Arpegi txarrarekin ikuste haut? Bai, Xavier, oain dara gutxi partiu pelota baten eminentzin uzirin ezun jenden aurren da... Ze esaten nahi? Bai, ikusita entzun. Titira airez berroita amasei aldiz hartuet. Eta Aimar bea, 35 aldiz. Pentsatzak, laroita amaika aldiz sartutuk airez. Eta ritmo hortan jokatuta, enbeste pelotak jokatzea hori garri-garri. Bai, ez dakite aire sartutakoen hori erabat fidagarria izango den, baina gainerakoa bai. Bueno, gaizki esanak barkatu eta ondo esandakoak gogoan hartu. Xavier, ni datuk ematen da ine gainetik parreiten, Ez parreiten, ez, Josean. Bueno, egia esan batuk eta egiteko nahiko lan izanuan, baina tira. Baina tira, az gaitezen lanean, Josean Tolosa. Bai. Atzokoak alde batera utzita, gaurkotasunean murgil gaitezen, Josean. Gaurkorako zer prestatu digu? Bai, gaurkon Andorin txaustik behalduziuk imeia, Xavier, eta esan ziuk txerrikareta jateko antojoa omendik. Txerrikareta? Bai, baina nola prepatu etzekik eta horatik guk prepatuko ju, txerrikareta goxo eharra, Oso ondo ba, Josean, eta nola hasiko gaituk? Bai, azteko, Xavier, txerrikareta ikustezue, hau bexamelekin meteko ju, hemengo suturzulok eta pixkat bexamelekin meteko. Bexamela hemen dugu, prest? Bai, kuxaria pixkat, akarri, Xavier? Bai. Eta ordu ningo ju, hemen kroketan bexamela pixkat hartu, eta hemen suturzulotan da pixkat sartu ingo zio, Xavier? Bai. Hor jarriko zio, tapoia bezala, eta hau oso goxoak gatzek, belarritene, bai? Baina? Eta geho ingo ju, Xavier, rebozatu ingo ju. Rebozatu, oidek, eta geho freidora sartuko ju. Freidora esamarraziok haundien eginin, baina haundiek etzeok eta horrun kazula baten sartu ju, baina efektu berdin nitek. Hori esan, Euskal Herriko umeak ez egin hau zuen etxeetan. Hori, earkigatxik zaleoken aholkua da. Oidek. Eta hemen ikusten zuen bezala, txerrikarreta aigatxuk ja arrautzetan sartzen. Arrautzetan, hori du? Arrautzetan. Hemen, ondo aidek, txon, Xavier, oidek. Hau zer du, ugarteko txerria? Bai, ugarteko adek, ugarten ezita jaiotakoa, txerri politxe. Txerri usaia zeka? Bai, latza. Ederki, eta orain, ogi xeetuan pasako dugu. Oide, Xavier, hemen ikusten zuen bezala. Suabe, Josean egiten du bezala. Txukun, ikusten zuen bezala. Eta baita belarriak ere. Bai, oidek. Eta hau behin hola zatuta, gondo rebozatuta, geho, sartu barazek, bakatu Xabier, baino bakik seguridadea gauze garrantzitsu izatek. Bai, izan ere, honea etorri aurretik txerri harrapaketa egin dugu, eta, ez botatzeagatik, aprobetxatzeagatik, egingo dugu txerrikareta hau prejituta. Eta ordun, seguridadea garrantzitsuak, eta hau hartuko ju, txerrikareta, eta hemen sartuko ju. Oso ondo. Oliotan sartuko ju. Ariduk, plast. Oso ondo. Ikusten duzu, sukalaritza berria? Zartu xamarra ere esaten dute badala, baina guk evoluzionatu egiten dugu. Eta hemen dugu. Oide, Xabier, eta bitartean, prejitzen den bitartean, Joseanek eta biok, tragoxika bat hartuko dugu, gitapenaz pixka bat, ez alda dala, Josean? Bai, hainbeste lan inda geho, to. Eta segituan gara, hueltan, gero arte. Hone, zat? Beti ere, pulamentu, No?
want you to be no slave. I don't want you to work all day. But I want you to be true. And I just wanna make Dio, perua! Salda perua. Ean bildurripe. Hementxe gaituzue berriro ere, bueltan Josean Tolosa harrigarria duk. Txerri hau orain dela ordu bete kurrinkariuan ugarteko txerritokian, eta orain xigor eginda aterako dugu. Bai, Xavier, egi esan txerri jatorragoan, baina bain jatorragoadek, Ba, motel. Bueno, azkeneko toke emango jau. Argi, Xavier. Txe, ikusiko zuet, plop. Harrigarria duk, benetan. Eta besterik gabe atera ingo diegu. Bai, Xavier. Txerri gumea. Argi, Bat, bi eta hiru. Holaxe. Oide, Xavier. Atera. Zat. Holaxe, suabe, gure estiloan. Kontu honekin, Xavier, beraz. Eta ikustek. Oide, tiroa joikena, Xavier. Bueno, ioituta, tirota. Bai, abila magik. Abila nibili ez, bai. Betu, txerri mutura beteak. Bexamenak inda oso goxagotek. Eta belarrik gutxi indazerek. Bai, bueno, egia esan hiri gustatzeizkik gutxi inda, ezta? Oide, gutxi inda, gaztek, Xavier. Oida, eta azkeneko detailea jarriko digu, ez alda da, Josean? Bai, Xavier, galeperrana arrautzu jarriko zizkio hemen. Galeperrana? Bai, galeperrana. Ikotatako galeperrana? Bai, a ber, euste jo. Holaxe, bat. Eta zat. Holaxe, hemen txeduzue. Txerrikareta egiteko osagaiak. Txerrikareta. Bexamela. Eta galeperreo kukun arrautze gogortuk. Eta izena, Julian. Bai, txerrina, bai, Julianuan izena, bai. Ederki earki gatxi izaleok. Ikusi duzue, oso modu xelebrean eta aldi berean simplean egin dugula gaurko errezeta. Bai, eta... Izan untxa! Egon gatxik. Tio, lehenengo lehenik behar du. A ber, zer dan? A ber. Antzerkiako sarrera bat. Baina nahi da antzerkia gustatzen. Horretik, ordu nijun beharko naiz. Ez dakizu zantzerki polita da lantzokin. Eskerrik asko, Oli. Kriston tipo majua zea. Oli, irekin eria. Hace diskoa. Joe, baina hori superflojo dia, ez dia black metal. Jo, ez da gustatzen. Nahi bai, nahi asko. Eskerrik asko, Oli, oso mongo, zea. Ta, zuk ez zeniaz da Barbie bat oparituko, ez? Boa, txal, ez flipau, nahi txezkit Barbie gustatzen. Vale, abezer lan. Sujeta lorea, eta kurero, baina niriko zitutu hauek erabiltzen. Boa, tio, eta nizernekin ba. Venga, aprobetxatuko iturnik. Boa, eta guain, trago batzuko buiatu beharko dituzu, Urtera beti berdina ditu jazue. Joe, Oli, ez da zure urte betetzea oina fetxa polito. Boa, tio, Berriz botan zaituzte lanetik. Bota ez, Ni juni naiz, no? Porque akortat no le echan ni Dios, atio. Eta ia zelan ematen diazun noain, Porque en este hay más incompetencia que en una carrera de caracoles, no? A ber, errespetu bizka bat, favorez. Deitu telefono onta, eta ia oinguan asmatzen deun. Conmigo no vais a poder, Ba, ikusten duzu, hau oso lan erraza da. Ona jendea ikastera eta irakurtzera etortzen da. Eta garrantzitsuena, isiltasuna mantentzea da. Bueno, todo en orden, nadie, burua liburu bira eta venga ikasten. Oidek eta... Oidek! Venga, cuadrilla! Me cago en la mar. Cálmese, aquí se viene a estudiar, Ves a mirarme, beira otea. Venga. Ese es el cartonekin, soño que dota. Venga, besos, venga, silencio. Se vainata, se porros al hombre. Venga, besos, venga, subrayas. Venga, similacen. Venga, cuadrillas. Venga, amigo, venga, presentación. Eso, barkatu, Platonen... Ze plato, hau ez da restauranti, De José Luis nos vais a reír, De José Luis nos vais a reír, Venga, dona corrica, venga, calea, dona corrica. Venga, besos, que tenéis así, yogurines. Así os voy a poner. Venga, me caben, tío. Venga, yogurines. Dios, me caben, tío. Venga, mucho. Venga, me caben, tío. Venga, yogurines, con la jergosa tioreta. Venga, sigue, la corrica. Venga, va. Me caben, tío. Venga,
conmigo no vais a poder, no. Me cabezos, venga, Torena, me cabe, tío, conmigo no vais a poder, me pusieron los besos y seguir de cabezos. Venga, va, yogurines, hombre. Hola, queridos, hola, me cabe, tío, no va a poder nadie, ni nadie me cabe esos. Hola, queridos, hola. Bota, Bildurripe! Ba, Vale. Nola bueltatu behar dezu etxea? Nahi izan ezkero ni 12 aterako naiz. Zenizietan burun ordun? Zer daukat, zenizietan antzala? Bai, baina ire kasuan kalabaza lepo gainean dakak. Zer hori? Zer? Hor zemutxua! Nun? Hor, ez duzu ikusten ala kalabazioi. Horrez dagoz, Jo, hain itxusi jade ez naiz, ba? Zer da? Mostra, da sardotein! Zer esatek zala? Mostra, nausi, itxusi japeltza eta jetxua. Bai, bilei, lan bat agabetan, belarro egerretzen. Ikusi gotxok, enanito berdek eta monstruak eta... Ez ezan, nausi, emakume horiek ere ikusi dute, eta horretik jundiak korrika. Bai, tapatu be gainea. Ez zituen bai iri edar joka ibiliko ez da. Inuxete kompletu aiz. Hortziak, nausi, hortziak! Non! Beatan zaileko demonioa! Esaten nahi aiz! Ondik ileko isagoa izateko! Me kabe dio. Ez zuen ba, nisetan zeter inglesa izango. Behin, kupelaztia sartu, guanta. Aska! Oi, ez da zeter hor nausi! Kendu aipaekin aska, harritia! Zea! Me kabe dio. Txetzak! A ver, 1, 1, 2. Bai, hemen Julian Zarotekoa. Zaipa de hai! Tio! Bueno, nik komunean nua. Quieto hemen! Aguazia, laste etorriko eta krimenan lekua. Adiós. Hor dator. Gabon, ze gertatu hemen? Ba, lotxagabe hauek, nea morantian karta lapurtu eta kuskusin ibiliela. Oxe pasada hemen. Intimidaderen kontrako atentatua. Orduan, akatz larra ja. Bete zazu bertan, zure keja. Baina, una txika matxo bidau kartelan? Na jo kartzelan, honen onduan eotia baino. Aiba, Albertito letra bardin llevara? Ekarri zu, ben. Ara, baba, iguala. Oantxu lertzet. Begoñita, zeuk idatzi dizu karta. Honek ez du baina amante egizan, ez da eukikore bizitza osuan. Bentsatu denutzen ez jartzia. Banua etxea. Segi jozu. Antxe izango zu zaizue Albertito. Ara, betu bazemak. Lasari fenomeno bada. No creo. Afaldu zuala? Bai, baino... Monstruo bat. Seridade pizka bat, jaunak. Ezin dugu tontok egiten denpora galdu. Ziur dago, jaunak, nire begiekin ikusi dudala hor. Bai, arrozeru, hor zehose badata ez da bate txikitza. Ez zarete ba autoritateari adarra gotzen ibiliko, ez da? Ez ez, pa, fijauzatxe, jainkuan itzenian. Ja, harrigarria. Ez nindu sinistu. Ikusten, oan egu garrazoi. Hor, kupelaz bi hortan dago, auspila hor. Hor, ez tezu erratzi pasa azkenu 10 urtetan. Asentxeo, nik ze hostietako hozini mopa berria. Zeuze moitxua, etxuan, hor! Me kabe. Ai, zeuze, bai? Kapen? Ai! Monstru bat! Monstru bat! Bidale unitate berezia, berroziek, txapel gorria, kaballeria, balza mesedez! Ze balza? Nausia, koño! Balza! Ba, Ameriketan eman dira kasuak. Kokodriloak aurkitu omen dituzte akantarietan. Hori nirezat Tanzaniako demonioa da. Tasmaniakoa gizona, Tasmaniakoa! Bazpare, dardo lasaigarria ekarritut. Dormidina 500 grado. Sartzak bala, posta bestela. Venga, bota! Ni protektorakoa nauk, Hela upiltzailea. Venga. Isiltasuna behar eta animalia harrapatzeko. Oi, ama, monstrua Jose Joaquinen forma hartu du. Utinei! Bota! Jose Joaquin degeta, zeiza behiratzea, izintxeo. Bota! Zeindik basapiztia! Inuxente ausenti jarria paren!
Impresionable, que aliazo. Pasaitxokoa, Jose Botik. Horta ez, beste alde horta! De Newsek de Kuadrilla! Zenbat gera, lau bat, hiru bost zazpi. Zenbat gera, lau bat, hiru bost zazpi. Zekarri dugu, ezerrez, ze jango dugu, auskalo. Ze egingo dugu afarin. Ze egingo dugu afarin. Aileatu da ostirala, afaia sozidadian. Gutizia, postrea, ogila, oi, gozia. Bete hitzak, plater utxak. Bete hitzak, plater utxak. Bat gera, lau bat, hiru bost zazpi. Zenbat gera, lau bat, hiru bost zazpi. Zekarri dugu, ezerrez, ze jango dugu, auskalo, ze egingo dugu, afarin. Ze egingo dugu. Pizza bat eskatik. Eskiatzen ibiliko zu. Eskiatzen, baizea, ni plastiko hartuta mendia manda Adarra popakuk hartuko zuz. Ni naixerote txine pelepel mantiaz geon. Ana, sosa! Alkain, elurran da histori jakin, ze premio jartzea pentsatze gurun gazten baino kortan asunton? Zenedek salda jartzea igual, barru behotzeko eta holagon bat. Ez, pentsatu jakan apartamentu bat hola, eskiatzaile merkexo bat atzeko. Bueno, hemen jendia txoaketia esaten hasia eta, bueno, saioa bukatzeko garaia aliatu zegula. Bueno, pizza saiatu naiz, Bueno, ondo pasa elurretan da, ez durri gauzi betorri, Guamen txongoa datorren astin be. Hoi, betiko orduan da betiko lekuen. Ez utxikin? ¡Guase, Mac! ¡Qué bien me sienta el marido! Azkar, jau trampa, Camino tiene interesa. Zer da fleskaligrua? Fleskase? Fleskaligrua. Josean Tolosa dugu, Gabon Josean! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Sai? Iragitza jo, iragitza. ¡Calamina bien! ¡Falta gracia! ¡Ay, de puta comida! ¡Newsek de Kuadrilla!